pixka bat harrituta geratu naiz, 73 lan aurkeztu direla esan digutenean, ezta? Eta gaina Euskal Herriko hainbat lekutatik ez dela bakarrik bailara hontako gauza. Eta nik uste hortik jo behar deula. Ea honi beste auspo bat ematen diogun eta segitzen dugun olako sormena lantzen aldi beren, baino aldi beren euskeratik sortzen. Gu Gasteizkoa gara. Grabatzen ditugu lan amateur moduan gure bideoak eta esketzak eta sare sozialetan ikusi genuen, ez dakite Twitter edo Facebooken, holako azkenean beti gabiltza bilatzen, ez? Apuntatu gara Gasteizen, holako lehiaketetara eta ikusi genuen, elkan jatzen zigun data, egin genuen holan pizkate alo loko. Niretzako uste dut oso garrantzitsua dela euskarazko lanak egitea. Gero eta gehiago hasten da bai euskal zinema eta gero eta gehiago hasten hasi da eta nik uste olako lanak bai oso garrantzitsua direla. Batez ere gu ikaslea garen ontzako mundu honetan sartzeko trebatasuna eta sorkuntza garatzeko eta nik uste dut erraminta ezin hobea dela. Oso azkar egiten den gauza bat da, asko transmititu daitekena eta nik uste dut olango lehiaketak eta olango iniziatibak egotea era kristonak eta bai beharrezkoa. Eta batez ere euskaraz esan da.